Zorionak, 3. postua lortu duzu, podiuma igo zara Araba klasiko honetan, maila handia zegoen, baina Euskaldunek ondo erakutsi duzu burua, lehenengoa gainaut eta zu 3. Zorionak, nola junta? Oso ondo, lasterketa gogorra izan da, bai. Luzea ere, eta, bueno, azkenien kilometro, 80 kilometroan, hor eskapada bat egin dugu, eta metaraino, Zaldiarain portuan, azkenengoan, hor atakatu egin dugu, eta metaraino. Iesaldi horretan sartuta gauzak nahiko aldea ziren. Bai, ikusi dugu jendea pasatxera, ez egola pasatzen, eta hori ikusi dugu ez egoenik hankagonak. Eta hor azkenengo portuan, lortu dugu joaten. Ze sentsazio? Oso txantzio honak, eta, bueno, bentxe urrengo lasterketak tope. Zorionak. Eskerrik asko.